osatu dituen politika neoliberalek eta EAJak eta zein UPNek onartu dituzten neurri atzerakoiek urteetako borrokan lortutako eskubide sozial eta laboralak deseustatzea eragin dute. EH Bildutik, ordea, bestelako neurre eta politikan alde egiten dugu. Gutxi batzuen interesak defendatzen dituztenen bidetik, ezer honik ez zaigu etorriko. Gure arazoei adarretatik heltzeko eta erabakiak guk geuk hartzeko ordua da. Herritarrok izan behar gara herri honek behar duen eredu ekonomiko eta soziala zein izan behar den erabaki behar dutenak. Herritarrok izan behar gara bizi eta lan duinak ezartzeko baldintzak jarri behar ditugunak. Pobrezian bizitzera kondenatzen gaituzten Madrildik eta Europatik datozen inposizioen aurrean EH Bildutik bestelako bidea proposatzen dugu. Dena erabaki nahi dugu, dena aldatzeko. Euskal Herriko eraikuntza politikoak gizarte kritikoa behar du. Krisia eragin zutenek lapurtu dizkiguten eskubide sozial eta laboralak berreskuratzeko borroka egingo duena kalean, lanean eta instituzioetan. Aldarrikatzen ditugunak ez dira privilegioak, eskubideak eta duintasuna berreskuratzeaz hitz egiten ari gara. Pobrezia, gosea, prekarietatea eta esplotazioa bultzatzen dituen ereduaren aurrean, bestelako oinarrien gainean eraikitako eredua da proposatzen duguna. Justizia soziala, eskubidedun eta kalitatezko enplegua, eta dauden beharrei erantzungo dieten zerbitzu sozialak dira gure ereduaren oinarriak. Horren alde egingo dugu aurrera, gure lan esparru guztietan, parlamentuan eta mobilizazioetan.